Euskal Hirigune Elkargoaren baitan bi talde politikoren sarrera iragarri denetik lehen bilkura eginda asteburuan. Jangene Etxegarai lehendakariak biak aurkeztu eta taldeek ere hitza hartu dute lehen aldiz. Eri etxetara begira ere jarri behar dugu gaur lehen arretan famili mediku geroz eta gutxiago baitago. Lan karga areagotu zaie, administratiboa ere bai, eta gaixoak hartatzeko duten denbora apalduz doa. Gainera, etorkizunera begira, errelebo falta dagoela salatu dute medikuek. Jarraian emango dizkigu xehetasunak Nerea Olaso lankideak. Arratsaldeon ikusentzuleok eta susto ederra izan dugu asteburuan hemen Baionan. Atzean duzuen eraikin honetatik harri batzuk erori eta etxebizitzak hustu behar izan dituzte berau erortzeko arriskua zegoelakoan. Zorionez ez da halakorik izan, bizilagunak ere beren etxetara itzultzeko moduan egon dira eta beraz dena ongi atera da. Jarraian emango dizkigu xehetasunak Jurre Bidegain lankideak. Ongi etorri! Euskal literatura modernoaren aitatzat hartzen den Txomin Peien zendu da kanbon 80 urte zituelarik. Bere ibilbidean zehar 55 lan baino gehiago argitaratu ditu, tartean eleberriak, ipuinak eta saiakerak. Bere azken liburua Minotauro izenekoa 2020an argitaratu zuen. Azpimagarria da Peienek euskararen alde egindako lana. Txomin Peien karrikaburu idazte eta euskaltzainaren erauzketak abenduaren 16an iraganen dira Ligiat Ereineko elizan. Harri hauek eragin dute hainbeste kezka Baionan. Merkatuko plazan dauden eraikin batetik erori dira eta hainbat eraikin hustu behar izan dituzte Eguberriko animazioak direla eta Baionako karrikak gainezka zeudelarik. Gibelean den ostatu zen bezero bati erori zaio harri bat bere mugiko gainean eta mugikora puskatu zaio eta horren ondorioz inguruan zeuden bezeroek eta pertsonek deitu dituzte suhiltzaileak eta udal polizia eta polizia nazionala eta erabaki da segurtamenak izaiteko eraikinak ustea eta komertzioak ustea ikusteko zertan zen eraikinaren egitura. Pauetik etorritako adituek eraikinen egoera aztertu dute dron batekin eta ondorioztatu dute ez dagoela arriskurik. Hori dela eta bizilagunak beren etxetara itzuli ahal izan dira. Pentsatu dut ezin zela sekulan itzuliko nire etxera. Estresa sortzen du pentsatzea gauza guztiak etxean utzi ditugula eta ez dugula deus hartu. Lasaiago gaude pentsatu eraikin gehienak babestuak eta berrituak daudela. Gainera adituak errandu ez dagoela arriskurik, baina hala ere horri pentsatzen dugu. Duela 40 urte okindegi honetan lan egiten duelenek, eta asteburu honetan bizitakoa amets gaizto bat bezala gogoratzen du. Estresa sortzen du pentsatzeak lanari, zer egingo dugunari, nola pasako den, denari pentsatzen dugu. Baionako herrikoetxeak erortzeko arriskua duten 15 eraikin identifikatu ditu eta gainera beste 12 ere zaintzapean ditu. Baiona hiri zahar bat da eta lur bustintsu baten gainean eraikia. Azken 10 urteetan lan handia eginda dinamizatzeko hiri barna eta eraikinak berritzeko. Arriskurik ez dagoela ziurtatzeko datozen egunetan merkatuko plazako eraikin hauen fatxadak sakonki aztertuko dituzte adituek amesgaiztoa errepika ez dadin. Bi talde politiko sortu direnez geroztik bere lehen kontseilu orokorra antolatu du Euskal Elkargoak. Berrik izen duten Jakesabe berri militante historikoari omenaldia egin ondotik, talde horiei erreferentzia eginez hasi du bilera Jangene Etxegarai presidenteak. Momentuz bi talde aurkeztu direla nabarmendu du. Alde batetik Bil Gaiten taldea eta Elkarrekin herriarentzat. Talde horientzat abiapuntu berri bat bada ere kontseiluak emango dizkien ahalen zai daude. Helburua da alere aloriek ukaitea eta agian ukanen ditugu, berriz ere ez dut ikusten zerrek oztopatuko luken ez aloriek ukaitea. Berriz ere diot, gure barne araudiak talde politikoen sortzea baimentzen du, ahaltzen du, orduan ne ustez, gero filosofia eta puntaraino joan behar da. Talde politikoak sortzea onartu, mainan gero ahalak bertzatziko eman. Sortu diren talde bi horiek
elkarrekin eta gorko esekuteroekin lanean hartzeko agiantzarekin agertu direla iduridu, eta gu ispiriturik jotarik ari gira. Beraz, orain da, bigarren fase bateko elgarrekin eraikitzeko fase bat idekitzen. Hain zuzen, talde politiko bat sortzeak baliabideak eskaintzen dizkio taldeari. Horien artean kolaboratzaile bat edo gehiago izateko aukera. Talde guztien artean gehienez 300.000 euroko laguntza banatu beharko lukete. Hala ere, hautetsi batzuk ez dute talde politiko horietan sartu nahi izan. Hala nora, Daniel Oltzomendi izurako auzapez abertzalea. Herri elkargoa berezitasun handi bat badu. Tresna berria, behaz, eta hor gure herriek gituzte igortzen, eta ez talde politiko baten izenean. Ez dut herrian gordetzen EH-Baiko kidean izala, partekatzen ditugu balore ezkerrekoak, ekologistak eta feministak. Baina herri elkargoan izalaik denekin lanian hariniz, eta bigarren gauza ez niz segur tresna horrek gauzak hobetuko dituela antolakuntza mailan. Abiapuntu berria emanda talde politikoen baliabideak heluden otsailean bozkatuko den aurrekontuan aintzat hartu beharko dituzte. Mediku eskasia nabarmena da ipar zein hego batik bat familia medikuen kasuan. Hortan badugu arazo bat bai. Ez da nahiko mediku formatzen dienak ez dira erakarriak familia mediku izateko. Izan ere geroz eta gutxiago izan da lankarga areagotu eta lan administratiboak ere handitu zoazela diote. Sobera lan, gehiago orenak pasatzen dute bere kabinetan, administratibo lanaekin. Erri dut lan medikala azkenean joaten da tikituz eta lan administratiboa denbora eta geroztak gehiago hartzen denbora eta... Arrazoien artean, egun, mediku gisa formatu direnak nahiago izaten dutela beste espezialitate batzuk egin. Lankarga gutxiagorekin. Gaur egun ongi irabazten dela, nahiko ongi irabazten dela, ben lan kopuru, ordu kopuru handia emanik, medikuntza familia mediku lanean bai. Liberala bat den medikua, gehienetan egiten du 55, batzu 50 ordu arte astean. Lan kopuru bai, nahiko handia da bai. Horregatik, familia medikuak topatzea zaila da. Aspalditik datorren egoera gaur egun areagotu dena. Are gehiago barnekaldean. Bada nik uste salarioak, ez pentsatzen dut ere, han badute gehiago lan eta hurbilo, hemen beharko hartu autoa, beharko joan etxetat, urrun, eta batzutan biziki urrun. Eta arazoni aurre egiteko, Erikek 2016an ireki zuen Oztibarreko osasun etxe hau. Hainbat profesional biltzen dituen gunea. Ideia bazien iteat etxe bat, etxe bezala, hemengo etxe bezala, eta ekartzeko medikusa unat, baikzu, denak nahi dute elgarrekin lanean, ordean behar zian absolutoki toki bat, eta beste profesionalekin lanean egiteko, eta ez bakarrik bakotxe egoiteko. Hemen kanpainan gira, bada hemen Oztibarren 7 herriak eta barriatia da. Ordean behar zien estruktura bat hemengo bezala. Medikua lortu dute bai hemen Oztibarren, Donibane Loitzuneko kabinete honetan ordea oraindik mediku bila daude. 3 mediku behar izan ditugu atxeman eta atxeman dugu bat. Oraindik ari gabilatzen. Familia mediku gehiago formatzea ezinbestekoa dela diote. Baldintzak, lankarga, pazienteak hartatzeko baliabide eta denbora falta salatzen dute. Pentsatzen dute hemen Oztibarren eta Garaziko alderdian, 5 urte burian eskaz izanen dira. Niko katu nahiz gola guti berama 5 urte hemen, eta guai paziente bakotxari hola, behar da, azte hartzen alda kontua, paziente bakotxari ematen dion denbora tipitu da bai, argitak garbi bai. Eta lan kopurua eta ikusten dudan paziente kopurua egunean, onditu da bai. Etorkizun hurbilera begira, ezkor ageri dira, eta grebak egiten hasi dira da Frantziako hainbat hiritan.